Egun noita, eskerrik asko tortzea Ikuste zuen ez, simbologia ondia duen e, toki batean gaude gaur, hemen iruñean, monumentuei eskainitako, foru eskainitako monumentuan, gure eskubideak eta askatasunak ordezkatzen dituen monumentuan. Gaur hemen, gure historia eta iragana oroituz, Euskal Herria Bilduk aurrera etorkizunera begiratu behar du. Gure eskubideen eta askatasunen jabe izango garen etorkizunera. Izan ere, mende gehiegi, daramatzagu, gure eskubideak, gure eskubideak ukatzen dituen estatu baten menpe. Eta guk gure erabakien jabe izan behar dugu. Buru jabe, kateak hautziz, bai Nafarroan, bai Euskal Herri osoan ere. Gure bide propioari ekin bardi egu. Eta maiatzaren hogeita egosteko hauteskundeak e, gure itza baitzen duen erregimenaren aurkako boska egiteko eta mateko aukera ematen digute Euskal Herria Bildu, boskatuz.